gerra aurretik hemen izan zen Andereño. Bera, gerrak pasazun, alde egin behar izan zun, erbestean bizi. Eta itzuli zanean, jarrizun martxan lehendabiziko ikastola klandestinoa. Ni aurrakin joten itzan aurrak eramatea, gure aurrak ikastolara, Elbiran gana. Guk auzo mailan, ba, ez genuen esaten noa joten ginen ikastolara. Nola bai base honor, disiplina bat ezaintzan, aidea estatu zertxanua, ez? Irakatsita genuen, kontxan edo bulebarrean, euskeraz entzuten bagintuzten, eta gizonen bat etortzen bali mazitzaigun, polizia izan ziteke, lagian ez dakit polizia esaten ziguten, baina ezateko gu andre batekin, ume txikiak atera egiten gintuztera, eta kantatu eta jolastu, besterik ez genuela egiten. Ake kolegioa, eta nik esaten nuen, nola esango dieto nire ikastola lehenengo gozazin dela esan, eta bigarren ez dakit zer dan, azkenian asmatu nuen, no, ez kedan klases partikulares, ah, bueno, muy bien. Hombre, Elbirak lortu zun, erdin, klandestinitate onartua izatea, ba, nik uste hizkuntza eskola bezala sartuta zegoelako. Eta horregaitik 10 baino gehiago ezin zian egon. Eta euskara irakasten zula. Ta bueno. Sortu zen, ba, poliki-poliki, umekin, Andeño Zipitria, Elbira, eta gero beste Andeño batzuk izan zian, da, hasieran gure semezarrenare ala ibitakoa da. Etxeik etxe. Nik uste dut hasi zela handi gutxira Faustina txikiekin hartzen Elbirarenak zera Elbiraren gana joan baino nago. Aurre pasatzen zituzten hiru lau urte txikiekin Andreu Faustinakin eta gero behatzi urte arte berekin, lau urte egiten zituzten. Inork ez du hitz egiten, Andreño Felitxu erasoreri buruz, frantsesa irakasten ziena. Zatik, Felitxu eta Elbirak tandem bat osatzen zuten. Elbiraren umeak goizez joaten zian, eta goizez joaten zianak arratzalian ez. Inork arratzalian joaten zian Felitxuren gana frantsesa ikastea. Ja, nik uste bost urtekin, berarekin oso bat zegoela, Andereño Elbirarekin, iparraldetikan etorritako Felitxu, Andereño Felitxu eraso, uste dezala. Ta justu, leku berdinean edo parean, kale berdinean, montatu zuen bere eskola, baina frantzesa ematen zegoen. Lehen bizi hasi ginean, ginean, nire izpa, eta ni. Eta gero poliki-poliki, juntzien, Kontxita, eta Carmele Esnal, eta beste batzuek poliki-poliki zabaltze juntzen. Eta gero azkenian asko zauden, pila bat. Irakasleak nahi zitun, beha bakarrikan ezin zuen, eta orduan momentu hartan, bera, Carmele Esnal, Jone, ale batzu bakarrikan ari ziren, ez? Eta eskakizunak gure zuen aldetikan gero eta gehiago zian. Eta, bueno, esan zian, ui, baina bai, ez dakizu, ze posa eta ze ilusioa baina, hortako magisteritza bukatu behar dezu, eta gero urte bete nerekin praktikak egin. Beha baldintz hori jartzen zuen, etzun bestela ez du inorron hartzen. Eta hasi nintzen, bera gana juten. Eta hasieran gau ez bakarrik, gramatika aldetik, nor nori nork metodo famatua berak sortua zen. Bueno, nik izan dut, ikarazko pagotxa. Nik ezagutu nuen, bueno, denok ezagutuko nahiko genukeen persona. Nik hor ezagutu nun, benetako irakaskuntza zertzan, tengun magisteritza ikasi gendun, hori. Garai batean ikasten zan bezala eta gure gurasoak eta ikasiko zuten tankera, izu buruz tatatata gauza batzuk, baina inongo aurrera penik gabe, zer gabe, eta horrela. Eta han nik ezagutu nun beste mundu bat. Orduan, guk eskola egiten genuen denok batera, etxe txiki batea, hemen alde zarrean, okela batean, lurren eserita, danak,
eta, bueno, adin ezberdinetakoak. Eta, baina, berak gero, bazekin, nori zer erakutsi behar zion, adinen arabera, eta naiz eta eskolan danak elkarrekin egon, oso bakoitzari zuzendutako hezkuntza egiten zuen. Eta batez ere baita ere, neskak eta mutilak. Orduan neskak kolegio baten da mutilak beste neoten zian. Gu berriz neska mutilak elkarrekin. Ah, bai, bai, nik uste dut ikaragarria. Hori izan dela, izan txala, gara jaietan, bueno, oso aurreratua eta pedagogikokin ikuste dut berak asmatu zula bete-betean. Eta beste alde batetik, etzun zer ikusirik guk nola ikasten genuen. Zer ikasten genuen, eta zen badenbora egoten ginen ikastolan, beste gure garaiko aur guztiekin. Ikastolako metodologiak ez zuen ze ikusirik beste eskolakoekin. Berak sortu zuen, baino nik uste dut berak bazeuzkela iturri batzuk Frantzia aldetik. Horrezekan aizpapa monja Frantzin, Frantzin, eh? Eta oso aurreatu hasean. Eta behak ikasi zuen bere izpakin. Frenet edo lako metodologia batzuk bat zeuden Frantzian, modernoak zienak. Beste eskolatan hemen erabiltzen etzianak. Eta berak praktikan jartzen zituen, bai, eta oso eta resultado honakin, zetik gero, amarrutekin, jun behar genuen beste eskola ofizial batea, ze bestela ez genuen inolako agiririk ikastolan eskolan ibili ginenik. Eta ez genuen inolako arazorik izaten amarrurtekoen mailan sartzeko. Txotxak, potxokak, babarrunaleak, holako gauza. Material bezala matematiketako eta horrela. Dena bizirik. Osa, ez zer ezola, ez dakin nola esan hor jarri eta ikasi. Ez. Egin eta genuen, dena. Dena zan bizi-bizia. Ez dakit adibidez, kanikakin adibidez, kontatu, eh? Eta gero amarrekoak, iristi zenean, amarrekoak kanikoia zan. Eta ordua jute zian, dendaren Andre Josepa. Nola? Dendaren Andre Josepa, trukatzen kanikak eta amarreko polit bat, hauen trukeman badeza. Eta amarkanekak egute zian, eta ematen zioten, nendakoari, eta nendakoak kanikoa ematen zu, amarreko bat. Bona bat dena hola. Dana eramaten zen eskolara. Dana ikusten zuten, dana ikutzen zuten. Adibidez, uda berri jata iriste zean ean. Ez genuen liburuetik ikusten. Gaztelura, Urgulea. Arajun eta bizi, nola zeuden ostoak, nola izian jaiotzen, nola. Dena, hola. Eta bueno, berak bere eramaten zituen batzutan bere ritualak ere, ez? Orduan, hainbat lekutan gelditzen ginen. Abesten genuen, itxasoa laino dago, Baionako barraraino, nik zuzaitut maiteago, txoriak bere kumea baino. Dena kantuak eta antzerkiak eta... Era horta dana, eh? Dana jokua zan, dana festa, dana nik ez dizu oso lotxatia izan du naiz, eta ze lotxa pasatzen ditun, beti antzerkia eta xomorroan da irudiak eta egiten da. Atzerritarrak eta etorri eta antxe behire aukitzen genitun. Donostia gizu Urgulla eta jende asko etortzen zan, deiotzen zian. Eta antxe tximukerik egiten aurrakin da. Eta Elbira, klar, orduako bazitun beha 50 urte eta gehiago, eh? Eta antxe egiten zitun, baina bizi zitun gauza. Ikusten zuen, abestien bidez asko landu zitekeela euskera. Ardi galduak atzetik, tristras, kantatzen. Niko batzen ez oso psikologikoki oso ona dela kantatzea, kanalda pagora ez denun protestatzen. Eta igotzen kintuzten nahi zuten lekura, jolasean eta kantuka. Bai, gure aurrak euna bestitik angora ikasten zituzten. Eta gero jatorri zen, baimena.
Franco bizizala, etorri zan baimena ikastolak eta iteko. Bai. Ta lehenengoa jarri zan hemen Santa Marin, Ganbaran. Ilusio handia gainatu zen, gudanokin, gauzoi edana preparatzen, gelak, materialak, gauzoi edana. Baina gero, nik uste etzula onartu. Bildurrak eraginda, nik uste dut ez zula ikusten gero etorkizuna ondo. Bera pensatzen zuen ikastola jarraitu behar zutela, berak zeuken itxurape hortan, ez da? Etxeetan, eta ez zuen ikusi geroa. Ez zuen ikusten, ja ikastola guztiak, ja lokala hundietan, ikastola batzuko ja oso hundiak, eta ez dakit ez zuen ikusten. Triste zegoen. Euskara batuarenak ere izugarrizko jipoia eman zion, orduan gauza asko ziren. Eta gero, nik uste ikastola legeztatzeak alde batea bai, baina beste aldetik beak pentsatzen zuen dana pikutara juteko arriskuare izango zala, ez? Euskara batuan beragan ere izugarrizko eragin izan zuen. Izugarrizko mina izan zuen berak. Baina barruko mina. Ez berak ezun onartzen, ezun ikusten nola izan zitekeen euskara batuaren etorkizuna. Beretzako euskara galtzeko bidean zegoen. Nik esango nuke depresio moduko bat da gainera. Erabakitzen du ez du inor ikusi nahi, bakarrik egon nahi dula. Eta gero ba, goatzen naiz. Orduan ez seguruik eta ez ezer da jubilatu zenean, ba, familitalde bat ordaintzen gendun, horren beste hileroko arrei ba, pensilua bezala emateko. Gero hainbeste jende etorri da gero kursilloak ematea eta irakaslei eta ez dakiz zer eta parte hartu behar zala. Eta, baina berarekin edo bere pedagogia ikasteko aukera izan gendunok, hori ikastaro horiek egin ditugunean esan genuen gaude, ez? Osea, ez da gainditu pedagogiura, Nik beti esaten dut, beraiagandik ikasi genduen eta saiatzen ginen alik eta ondoen egiten, baina Elbira zan eta bakarra.